irakurtzen ari da. Nolako begi handiak dituzu? Zu hobeto ikusteko. Nolako belarri handiak dituzu? Zu hobeto entzuteko. Nolako hago handia duzu? Zu hobeto jateko. Eta otsoak Txanogoritxu jan zuen. Baina han zegoen eztari batek dena ikusi, eta bere eskopetarekin otsoa egin zuen. Otsoaren zabeletik Txanogoritxu eta Amona atera zituen, eta handik aurrera oso pozik bizi izan ziren. Bai, polita, matxo. Bai, hori xorain musu bat eta ondo lo egin. Kontatu beste film bat, ama. Ez berandu da, orain lo biteko ordua da. Iko, ama, azkena. Ezer, itzari handia eta ondo lo egin. Jope, nik beste film bat nahi du. Badatu, osaba, Joseko pareitu zidan ipuina nire linternaren argiarekin irakurriko dut ametxe. Ipuina hartu, linterna piztu eta ipuina irakurtzen hasten da. Nolako? Bazen behin ipuinen herri eta herriantan gure puinetako pertsona guztiak bizi ziren. Abelingo txirularia, zazpi kotzak, zorgina, otsoa guztiak. Egun batean beraien artean errege aukeratzen ari ziren. Ama